kaixo, kaixo! Aupa, Tafalla! Hau ez da Tafalla? Pelas, Txirrik etorri beharko dik orduan izateko nun arraio gauden? Txirri noek ere, barre egiten diaren muturraren aurrean. Hor konpon, has gaitezen berriro. Orduan, hau ez da Tafalla. Baina non gaude, Bizkaian? Bizkaian, noski orduan ez daiteke Tafalla izan. Tafalla ez dagoelako Bizkaian, ez da? Tafalla Araban dago, Paginik, igual da. Ea, Txirri behin goza saltzen den, eta adierazten digun garbi zerri den hau. Jopenas eta jopenas, ez dago eskubiderik, Txiribitonen kapela botatzea, aberki dago, broma politia da. Baina Mirri handiaren kapela botatzea, ez dut amitituko. Badek izeringo dugun, Txirri etortzen denean, udaltzaingora joango gara, salaketa jartzera Tximinu babu horren kontra. Ai, Txiribiton, ire lehen guzu horrek, kapela itxusiori zapustu egindik. Lastima, Txirri hemen ez izatea, bera ere barrez lertuko litzatekek eta... Jopinas eta jopelas! Nire kapela xoragarria. Eta, Txiribiton. Uartu bala ez? Aurpegi txuriaren izena esaten dugun bakoitzean, monstruo basapisti zikinio xori etortzen duk, barrabaskeria bat egitera. Exactamente! Eizatu egingo diago. Txirri! Txirri! Listo! Arrapatu egin hau gu! Baina, ez duk Txirri? Iratxo bihurri baduk? Pela Txiribiton, zer esan nahi dunek, betirako Txirri gabe geratu garela, bio bakarrik, ume surtz! Kaixo! Ahaha! Mirri eta Txiribiton, albiste garrantzitsu bat daukat zuek biontzat.
Dirudienez bidean Pepito nahastu eginda. Eta antza denez, herri hau ez da tafalla. Basaki hukai beste. Zerria da hau mesedez? Esan, oztinako, ze izen du? Horixe, zaila. Zaila. Zetoki zaila, Ba, Pepito, makinista aldrebe xorrin gaur, afari berezia prestatuko zibat. Afaltzeko, baratzeko pikuak emango dizkio jaten. A fastidiarse! Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin-harinak, oinak harin-harinak buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Ama nahi baduzu mutilik erosi, Eliza bazterretan txamponean zortzi. Onak balin badire ez dire garesti, gaizto balin badire probatuta utzi. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin-harinak, oinak harin-harinak buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Agure zahar batek gaur gure amari, mandatu egin dio behar nauelani. Gure amak errepostu nolaman badaki, etxean baduela agurerik aski. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin-harinak, oinak harin-harinak buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Attention, please. Egin txalo bi aldiz. 1, 2. Attention, please. Egin txalo bi aldiz. 1, 2. Give me a hoe! Give me a hey! Give me a hoe! Give me a hey! Tira, Pepito, ara nahikoa da. Hau ez da bakeroen pelikuletako saloia, Hau, geltoki serioa da. Pepito! Yippee-a-ho, yippee-a-hey! Sorry, madam, but I can't understand you. I'm sorry. Ni sorry, eta zu, ba sorry. Yippee-a-ho, yippee-a-hey! Ni pelikuletako bakeroa naiz, eta banjoa jotzen dut. Listen, please, eman txalo bi aldiz. 1, 2. Ara, zu pelikuletako bakera barin bazara, ni zure bufaloa izango naiz, etorri honea. Arrapatuko zaitut. Etorri honea, geldi hor, Pepito. Geldi hor, Pepito.
Ale, kakusai, ale, ale. Ale, kakusai, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, kakusai, ale, ale. Ez aldegin Pepito, ez horri honera! Hau kakanastea, Txiribiton. Ze eman dio kaskaltzeko txikita joni? Tortilla otartekoa, baina ez dute zer ulertzen. Txiribiton, zenbat arrautza jarri dizkio tortillari? Dozena erdia hasta kirtena. Eta oso zorien aldik. Mirri, oinolokaren agitari utziko diok eta esango du behingoatik tajuzko zerbait, favorez? Mai! Kikiriki! Xo! Hau ekatonbea. Txiribiton, baina, zapaburu honek egaztien zorria harrapatu di! Kukuruku! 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 Kikiriki! Kukuruku! Kikiriki! Kukuruku! Kikiriki! Kukuruku! Hau duke katonbe, hau, baina tira. Honelako panoramarekin, zera, lelokeriak egiten hasi garenez, honena, kantua propos bat kantatzea izango da, begira, 1, 2 eta 3 txito. Irutxito txiki oilotegitik, jolasera omen doaz basora, eta basoan, gaua heldu zaie oarkabean, eta basoan, gaua heldu zaie oarkabean. Irutxiten artean txikiena, denetan lenda bizi galdu dena. Hiru izan eta, biditugu
ditugula geratzen direnak. Hiru izan eta bi ditugula geratzen direnak. Hiru txiten artean erdikoak puskatu duela bere mokoa. Bi izan eta txita bakarra geratzen zaigula. Bi izan eta txita bakarra geratzen zaigula. Hiru txiten artean handiena, zuloan sartuta dago errena. Bat izan eta txita guztia galdu ditugula. Bat izan eta txita guztia galdu ditugula. Hiru txita hoien ama oiloa, txiten bila joan zaigula basora. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Hiru txita hoien ama oiloa, azeriak handiola lepoa. Eta oiloa, azeriak handiola lepoa. Eta oiloa, azeriak handiola lepoa. Mamma mia. Buongiorno. Hey. Tina amaitu da eskaren izan dira Inez, Viktori, Julian, Maite Ramon eta Beren. Egin esker guztioi eta bihar arte ondo izan. Presto gozaria. Oh, mugikorra, non dago, segapotoa. Oh. Paolino, buongiorno. Scusa, pronto, Ez dut ondo entzuten. Zer diozu, Paolino? Telebista pizteko. Itxaron, pronto, mandua. Futbola dago. Allora, va. Questo. Iragarkia daude. Nola? Questo, pronto. Euskal Telebista. Alla Milano! Questo, giuta, avanti, ma non troppo, passa. Bagna. Paolino, non la collega, ora la sto, non si dava Oh, Paolino, scusa, microondas. Paolino, ai Paolino, dalle a tena, e non tu ginda, Lane, me ne stavo stare ghinderi. Oh, Paolino, scusa, aspiradora. Oh, Paolino, mamma mia.
mia! Paolino! Mamma mia! Paolino! Klik! Paolino! Paolino! Argindarra jonda! Oize bronka botako didan! Bai, nagusino! Bai, dena batera piztu eta bai, mikroondaza, telebista iratzar gaioa, oize bronka. Fabrizio! Bai, nagusino, eskusa. Ba, no, automatikoari emango diot. Klik. Bien para uno! Txiri bueltaka! Laguno galdera bat, ondo pasatzen nahi alzeate? Ja berriro, ondo pasatzen nahi zeate? Ederki pasatzen jarraituko dugu gure partaidea ezagutu ondoren, ja ba? Zaiako bakeroekin, ai. Denak sartu, Pepillo? Bueno, mordoa ekarterrieta. Hori da, denak barruan ditugu, eta orain partaide bat aukeratuko dugu. Ia bat, zein dugun orain gonetan. Ikusi ezagun, xiltasuna mesedez. Jennifer Martínez! Aupa, Jennifer! Arratxaldeon, Jennifer! Arratxaldeon! Aizu, ezagutu nahi zaitugu. Zuk handitan ze izan nahi dezu, bomberoa, ze izan nahi dezu? Medikua. Medikua? Ederki, medikua, neska. Zergatik? Horrela sendatzen ditut aitona eta amona. Bueno, neska, hori bihotza. Neska azkarra. Bueno. Aizu, Jennifer, hemen zaudelarik norbait agurtu nahi alduzu. Nire lagunak eta nire aita eta nire Eta aitona eta amona, Aitona eta amona, noski. Hombre. Ba, agurtu taliatzen dira, txalo bat baientzako eta Jenniferrentzat. Aupa, Jennifer, orain badakizue, katxiruloak ipintzeko garai iritsi da. Guazen ba! Bueno, eskerrik asko. Ederki, Jennifer, katxiulo guztiak euren lekuetan daude. Eta orain gogoratu, dana zortearen eskuetan dagola, beraz, hartu erruleta lasai, eta eman gogo! Baina, Jennifer, baina ze egin dezu? Bakizu zein atedan? Sorgina eta bere oparia bakizu zein den erratz nazkagarria. Kirofanoan erratza pasatzeko. Ara, hemen duzu erratza zuretzako, Jennifer. Venga, Jennifer. Tira, Jennifer, urrengo baten izango da, ezta? Sorgin dotore izateko. Noski, guazen ba, Jennifer. Venga, guazen. Gerarte lagunak. Bueno, urrengo baten izango da, urrengoan bizikleta, ez? Ale,
desgrazia, hau kalapita. Gure txiribiton bere honetik aterata dago. Aizue, herri santu honetan esal dago albaitari, Erakutsi, txiribiton, ze gertatu zaian, adizkide hauen. Txiribiton gizta joa. Hain sentibera eta hain goxoa zen, eta beira, orain ze bihurtu den. Basapizti beldurgarri bat besterik ez. Ojo, txirri, Txiribiton beti izan du gorila peto-petoa, King Kong, gorila famatuaren lehengusu propioa. Txiribitongo! Ja, morrosko, egin horru bat. Bai. Nahikoa du! Opera, Txiribiton, Zailako herri hau, honetan, lurrikaraik atomikoa eragingo duk, ire horru arriskutsu horiekin. Begira, Txiribiton, zoologikora, bizitzera zoologikora joan beharko duk, Txiribiton, Demontre nahikoa da. Arazo hau nola edo ala konpondu behar diagu, Mirri. Ez altzik ezer bururatzen, Bai noski, Txiribiton arriskutsua, salatzea, ea kalabozoan zerratzen duten. Baina, Mirri... Baina, Mirri, nola salatuko diagu gure aspaldiko lagun kutxuna? Tira, zuei zer iruditzen zaizue, Txiribiton denuntziatu egin behar dugula, bai ala ez? Bai! Ez! Bai eta ma! Ez eta ez! Bai! Ez! Bai! Ez eta ez! Ongi da, konforme. Mirri pitirri aparatuan, bai esan. Txiribiton, iretzat, ire familia. Txiribiton, ez adinaztu, begira. Azken finean, ire benetako familia gugatuk, Txiribiton. Iupi! Eskerrak lasaitu den, Txiribiton! Txiribiton, orain lasaitu aiz. Bestela, piztiak baretzeko dagoen arma bakarra erabili beharko genuken. Ze arma den hori? Ze arma izango da babolio? Musika! Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Ziztu bizian, goitik behera, aldan pagora, izerditan, koskondietan, saltokan abil, korrikanoa bidez zapaletan. Chirri, chirri, chingo, chango, chungo. Chirri, chirri, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Ziztu bizian, goitik behera, aldan pagora, izerditan, koskondietan, saltokan abil, korrikanoa bidez zapaletan. chirri, chirri, Chingo, chango, chungo. chirri, chirri, Chingo, chango, chungo.
Eskerrik asko. Haize honek ezin duela gehatu, Gu behintzat, opari bat banatzeko gogoekin gehatu geha, beraz. Aukera ezagun beste partaide bat. Ia ba. Ara, berriz mordoa puntatu da. Mordoa. Ezagun, nik uste honek sorte honak teko dula. Ikustagun. Ia zein den. Hauxe. Xiltasuna mesedez. Amaia 10! Aupa, Amaia! Arratxaldeon, Amaia. Arratxaldeon. Amaia, nungoa zea? Balmasedakoa. Balmasedakoa, da zenbat urte dituzu? 6. 6, ederki. Eta konta iguzu zein da zure bazkari gogokoena? Arroza. Arroza bakarrik edo zerbait egin? Tomatearekin igual? Ketchupekin. Ketchupekin, arroza ketchupekin. Bueno, kategoria. Aizu, Amaia, zu normalen zorte hona ukitzen zu? Bai, ala, eta gaurkoan ere ukiko ez zu? Bai, oan txikusiko dugu, ja ba! Opari dotore bat ateratzera goaz. Guazen ba! Amaia eta biok. Zatoz hemendik. Tira, Amaia, gogoratu, kakusai eta sorgina ezik beste natzean opari ederra daukazula, bai? Astindu Beraz, eta Amaia. hartu eta eman gogor! Txarra. Ona, noski ba. Motorea. Raketa zorarria. Zorionak, Amaia. Amaia. Amaia, honekin azbezakezu zure tenista ibilbidea. Bai, noski, badakizu tenisian jokatzen? Pixka bat, orain gehiago jakingo duzu. Guazen entrenatzea, Amaia. Gero arte lagunok. Aio. Agur.
gorrilla. Ara, Mirri, Pampiña, ze? Horik iruditzen altzaik? Oh, artistikoa, evolutiboa, estratosferikoa. Ik egin alduk? Ez da nire asmazioa, Banengoan bani, Ik egin izan bau, eritzaidake bat ere gustatuko. Eta nola izena du? Bobo. Ni Bobo, bai txoropito. Ez, Mirri, ez. Bobo da Panpinaren izena. Entzun ondo. Eta norbait Panpinaren barnean sartzen baldin bada, kanpoan dauden zaratak eta soinuak ez ditu entzuten. Horregatik, hortik ateratzen denean, kanpoan gertatu denaren berririk ez duenez, Bobo aurpegia gelditzen zaio. Hala, ator Mirri. Zarrabi. Eta gero nintaz estuta hor barruan geratzen manauk, zer? Ez, motel, nahikoa dukatea bultzatzea eta kanpora ateratzea. Ez zego krisketarik. Lasai. Eta barruan ez diat esere entzungo? Ez da txintik ere. Sartuko naiz. Seguro? Ez gero nia estuta hor barruan utzi, Ez, motel, ez, nahikoa dukatea bultzatzean irteteko. Txirri, behingoagatik egia esan duk, ez diate eser entzun. Ez dut eser entzun benetan, Normala da, Mirri, oraindik naiz izketen hasi eta?
Tira, banoa barrura, bai? Tira. Eta orain esaten ditudanak esan da, Mirri hortik ateratzen ezpada, ziur egon ez dela txintik ere entzuten. Entzun ondo. Mirri! Irten azkar hortik! Hemen dut eta poltsa bat gozoki regaliz txokolate eta litxerreriaz bete eta iretzat bakarrik. Mirri, ateratze horretaz gainera, otarteko bat, urdaiazpiko otarteko handi bat daukat, baina hortik atera egin behar duk. Eta gainera, Mirri, dirua ere bai, diru pilo bat, 100 euro nahi dituen opari guztiak erosteko, baina atera. Voila! Ze, Mirri, zerbait entzun alduk? Ez, bat ere ez, noski, isilik egon saretelako, Asko hitz egin dugu, ez da? Ez! Bai eta bai! Seguro hitz egin duzuela? Bai! Nolako burutapena! Txirri! Zer? Zergatik ez aixora eni eusartzen? Noski? Bai, esperimentu txiki bat egin behar diago, Probatxo txiki bat aurrenik, egin desaiogun deno txirreri, burla buiosoa, Xarata gehiago! Beragir! Eta orain, burrusta da! Xarata gehiago bat ebar da! Eaitzun duen zerbait, Zei, Txirri, zerbait entzun alduk? Zipitzik ez? Orduan, bere alaxe xatorrek, benetako konprobantza. Orain xatorrek esperimentu nagusia. Barrura! Hauze da nire momentua. Orain, kanta txiki bat eskeniko diot Txirri Baboli horri. Txirri babu eta mosoloa da, tentela mengel mokordoa, deno nirekin batera. Txirri babu eta tentela baita, mosoloa ta kalamidadea, txizpun. Bobo! Hor barruan dagoen nire tokai hori, gaizto tentel seken kalamidadea duk. Barrabas! Eta gainera, ez digu telebistan zintxan ikusten usten. Bakarrik informatiboak, pirinparan, sautrela eta horrelako plastandak. Eta gainera kanpotik beti doktore kanpo larroxa, baina barrutik, aixue, merkadilloko kaltzontzillorik merkeenak ematen ditu, atzeko pinpilin pausa marroia eta guzti. Ea zerbait entzun duen, xabaldu egingo dut. Baina, ezin du zabaldu? Baina, jopeles, ezin dut hortik txirri atera? Baina, txirri hor geratuko alda betirako? Olala! Eta hor geratzen bada, zean. Ez gaitu aspertuko bere sosokeriekin,
momia bihurtuko da Txirrikamon lehenengoa. Eta hemen dator Txirrikamon bigarrena. Baina Txirri, nondik atera aiz? Ba, nire galtzontzioen pinpilin pausak garbitzen ibili nau, eta telebistan txintxan ikusi ordez, sautrela ikusten, eta firin faran. Eta nola entzunduk hori dena, Galdetu jok bobori, Bobo! Esan, nola entzundu Txirrik hori dena? Aizue, hau magia da! Bobo hau bera bakarri mugitzen da, ez da? Ai, ama! Tira, Mirri! Mirri ez adi beldurtu, eta begirazak nor dagoen hemen barruan. Abai, Txantxa polita, Txantxa polita, Bai, oso txantxa polita izan da, egia. Ez da, txantxa polita izan da, ez da. Aizue, jarrai dezagun esperimentuarekin, Bai. Txirrizpio, Ze? xaro di berriro. Bai, ni oso esperimentala naiz da, ea ba. Segi. Txiriton, flautista hori merezi duen lekuan geratu du. A fastidiarse! Agur! Mirri, Txiribiton, non zarete? Mirri, Txiribiton, nora joan zarete? Mirri! Txiribiton! Tira! Atera nazazu hemendik! Mirri! Bai horixe, aio, pelaio, ongi billi maripili, gero arte, Bonaparte! Makinari jauna, denok prestal daude trenean igotzeko. Bai nagusi, ara hemen iratxoak, orzo, dantzariak, eta... Eta Juanita Kukuruku detektibea, despistatu gintzaigun, Lasai nagusi, Txirri, Mirri eta Txibit honek ekarriko dute. Eta bestela, zailan bizitzera geratuko da.
Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Barreginikan bapo, bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Barreginikan bapo, bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Indikan mutilak barretxo bat bota, bota, bota beste bat, ora indikan bota. Ora indikan eskatxak barretxo bat bota, bota, bota beste bat, ora indikan bota. Barreginikan bapo, bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Barreginikan bapo, bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai.